Venga, ba. Hasi gaitezen. Bueno, hasi beharrean jarraitu ezagun lehengo uneko ariketa potolo honekin. Potolo gauza asko daudelako, baina ikusi zenuten pausoz joan gaitezke gauzak egiten, eta nik uste dut ulertzen, ez? Oinarrizko ideia sistema guzti hauetan, gure sistema nola dagoen jakitea, jakin zer nahi dugun, oitu entakaia bat, gu jartzen dugulako, gu nahi duguna, nola dagoen, eta bien arteko konparazioa edo informazioaren prozesamendua, kenketa bat egin behar dugu, referentziaken sensoraren irakurketa, eta emaitza horren irtera positiboa baldin bada, behar dugu eraingailua martxan jarri. Kasu honetan, abiadura gehiago, edo temperatura gehiago jarri, edo emari gehiago, horlaxe konfiguratu dugulako. Kenketa hau alderantziz egingo bagendu, problemak izan dezakegu. Adibidez, kotxea 100 kilometro orduko. Eta nahi dugu motelago joan. Kenketa alderantziz egiten badegu, hemen atera bat zaigu positibo, negatibo berren, eta azkarrago joan behar zaigu. Dene, logika guztia hementxe daukagu. Gogoratzeagatik. Sensorea. Sensore komertzial baten ezaugarri praktiko batzuk, normal batzuk izan genituen, intensitatea ematen zuela, orduen hori tensioa bihurtu beharko genuen, lehendabiziko urrats horretan, ikusi genuen operazionalaren bloketxo honekin, intensitatera bihurtu. Bihurketa hau negatiboa denez, erosoago da guretzat tensio positiboekin aritzea. Zer negatiboekin jarretzen badugu hau ere alderantziz, posible izango zen, baina buelta eman genion, hemen bakarrik hau da irabazpen bat minus batekoa. Tensio hau negatiboa zelako, minus IS bider resistentziari, buelta emateagatik ematen genion, eta beste arazotxo bat genuen sensore horrek zeroa ez dukan zeroan. 0 kilometro orduko ematen zuen 4 miliamper, eman behar dituztela ez dakizen bat voltio, orduan esan genuen eskala jitsi dezagun. Hementxe daukagune erantzun hori ez dela hasten zeroan, 1,5 voltiotan hasten zala, resistentzia horrekin, ez jaitsi dezagun, 1,5 voltio kendu dezaiogun sensoraren irteera horri. Eta hementxe bat genukan eskala bat, zerotik hasita, 30 milivoltio, kilometro orduko bakoitzeko. Hoxe, sensoreak irakurtzen zuen 200 kilometro orduko, eta maksimoa zen 6 voltio. Zerotik 6 voltiora, hementxe daukagu irakurketa. Bale, hau oso garrantzitsua. Hauxe da gure sistemaren gure hizkuntza. Bale, horren arabera, erabaki genuen aginte bat egitea, eskatzen ziguten, aginte bat egitea potenziometro tonto bat dela bakarrik. Jartzeko kotxearen abiadura, ez zerotik 200era, sensoreak neurtzen duena, ez eta zerotik 250. Eskala horretan, 0 kilometro orduko, 0 voltio. 150 kilometro orduko ziren 4,5 voltio. Orden behar dugu aginte bat, zeretik 4,5 voltio arte. Potenziometro txo bat horrelaxe konfiguratzen badegu, resistentzia horiekin, 0 voltio hemen, maksimoa hemen 4,5 voltio, eta horren kokapenaren arabera, gu jartzen dugu hemen nahi dugun erreferentzia. Errore seinalea, erreferentzia ken sensorea. Positiba daukagulako, errore seinalea hemen daukagu. Adimena. Hori positiboa baldin bada, esan nahi dugula, bilen abiadura baino gehiago. Negatiboa baldin bada, frenatzea, abiadura kentzea, edo behintzat eragin gailura ez eragitea ez errez. Oraintxe, hau hemen konektatzen badegu, honek funtzionatu behar du. Eta gero, proiektua ikusten dugunean, hoi beragin behar dugu, konexio tonto bat, eta ikusi behar dugu, funtzionatzen hasten dela. Baina, sistema fisiko honetan, kotxe horrek badauka bere pisua, badauka bere inerzia eta bar, eta errore seinale hau zuzenean konektatzea, funtzionatu behar dut sistemak, baina hobeto kontrol begizta honetan PID kontroladore bat erabiltzea. Eta esaten digute, erabiltzeko PI kontroladore bat. PI kontroladore bat. PI. Bai. Nik egiten dudanan da. 15 voltio, elikadura da 15. Hemen aukeratzen badegu 15 kilomio guzitara, izan behar dugu miliamper bat, ez? Bale. Osa, kilomio bakoitzean voltio bat eroriko zen. Kilomio bakoitzean voltio bat. Hau baldin bada
nola esan dut? 4,5 kilomio, hemen 4,5 voltio izango genuke. Osa, banatzen baldin badegu 15 kilomio horiek birrestenzietan, 4,5 eta 10,5, pues hemen 10,5 voltio eta hemen 4,5. Potentzia ikuspegitik intensitate txikiagoa erabiltzeko hemen, pues bidera mar egiten ditut. 150 kilomio banatzen ditut hemen, baina zuen modura, zuek nahi duzen betzela. Regla de 3 edo iruko regla edo proporzionalki egin gauzak. 150 kilomio daude hemen, 15 voltiotako. 10 kilomio bakoitza, voltio bat. 10 kilomio bakoitza voltio bat, beraz, hemen 4,5 voltio izan horritugu. Eta bestineko 10,5 hemen. Tensio zatitzaile bat. Iruko regla. Edo tensio zatitzaileen formula orokorra erabilinik horrela egiten du. Vale, hemen esaten digute, hemen, sistema honek hobeto funtzionatzeko, egin behar duguna da, errore seinale hau amplifikatu behar dugu, eragingailuari potentzia gehiago sartzeko, eta gainera ere, integratzaile bat ere sartu behar diogu, baldin badago, azpitigura bat, edo goitibera bat, gauza horiek hobeto iso gestionatzeko. Orduan, PI kontroladore batean, izan behar dugu, diseinuan ikusi zenuten, irabazpen bat, irabazpen bat, ariketa honetan esaten digutela dela 24koa, eta integratzailearen koefizientea batekoa uste dela. Baina balio hauek dira sistema osorako. Kontuan hartzen baldin badegu, sistema fisikoan abiadura, kilometro orduko bakoitzeko, egin behar diegun pare mekaniko osoa. Beraz, hemen magabiltzanek eskalak aldatzen, honek ere badauka bere eskala, gauza da, ariketa hauetan ematen digutene koefizientea da sistema osoarena. Guk hemen, gure PI honetan, bilarra eman behar dione bloke honetan, erabili beharko duguna kalkulatzen da horrelaxe. Hemen ematen digutena, KP 24, dauka kontuan sistema fisiko guztia. Eta gu hemen bagiltza sensorearen eskala alde batetik daukagu, eragingailuarena ere ikusi genuen zela 40 newton-metro, oza, 40 voltio newton-metro, nola zan, newton-metro bakoitzeko, Ka uste dut esan geniola, datuen atalean, eta hemen erabili beharko dugun irabazpena, KP horrelaxe, hau bete beharko du. Hau badakigu zein den, hau grafiketatik uste dut zala 40, uste dut zemazan. Bai, 40 newton-metro voltio bakoitzeko. Hau 40, hau 30 milivoltio eta guztira 24 izateko, hemendik ateratzen da, hementxe jarri beharko dugun irabazpena, dela 20koa. Bale, simaz, hau beti horrela egingo dugu. Eta kai kasuan ere bai, hemen ematen digutena dela bat, kontuan hartzen du sistema guztiko bihurketa guztiak, sensorarena, guk orain jarri beharko duguna, bider eragingailuarena, orduen hemendik bakantzen badegu kai, atera berzaigu 0,8. Besterik ez kontakeia bat, baina hauek bai, erabili beharko ditugula, gure PI hori egiteko. Eta PI kontroladoreri diseinu atalean, hau nahi baduzu etzazuela marraztu, jartzen genuen hemen, irabazpen bat, balio hortarakoa, jarri beharko dugu, bloke amplifikadore batekin, eta hemen integratzailea, bere kai horrekin, kai, eta gero batu egin porko ziren. Batu beharko dira, eta oraintxe, hau konetatzen badegu horretza, hobeto funtzionatu behar du azpitik goratan, goitiberatan, hobeto jarraitu behar dio kotxe horrek, guk nahi dugunari, adimenari. Gauza da, hasi gaitezen honekin, integratzailearekin. Gogoratzen baduzue, integratzailearen blokean, ez duzue gogoratuko, integratzailearen blokean emaitza, hor kondensadore eta resistenzia batekin genuena, oraintxe jarriko dut, emaitza osoa zan, sarrerako seinalearen integrala, bider parametro bat, -1 zati RC. Negatibo. Kasu honetan ez daukagu integratzaile positiboa. Negatiboa ikusi dugu bakarrik, simplena, resistenzia eta kondensadore batekin. Orduen, hau erabiltzen badegu, kontuan izan beharko dugu hori. Behar dugu integratzailearen eragina, baina positiboa batu.
Orden egin dezakeguna da. Horrelaxeko integradore bat jarri, gero berriz buelta eman, positibo egiteko, hau positiboa jarri, batutzaile positiboa, bueno, ondo ere bai, funtzionatu behar du. Baina egin behar dudana da, hau, konfiguratu horrelaxe, negatiboa. Gero orduan, hau ere, amplifikadore inbertsorea erabili behar dut. Eta gero, zeinuak balio gabetzeko, batutzaile negatiboa erabili behar dut, emaitza dena positiboa izateko. Orduan hasi behar naiz. Venga, hau izan diseinuan ikusi genuena, lehen gunean, eta hasi behar naiz integratzailearekin. Joten bazarete integratzailearen blokera, ikusi behar duzu ez, zala, erresistentzia bat, gure operazionala, betikoak egiten, eta berrelikadura kondensadore batekin. Honek hau egiten du. Eta esan digute ariketan, koefizientea, integrazio honen koefizientea, bloke horrek ematen diguna, hau dela, bat zati erreze, izateko 0,8. Orduan, aukeratu beharko ditugu, bai R, bai Z, hori izateko 0,8. Adibidez, hartzen baldin badegu kondensadore praktiko bat, 10 mikrofaradiokoa, eta hor bakantzen badegu behar dugun erresistentzia, izan beharko zan, egin 125 kilomio. Orduan, bi balio horiekin, bat zati erreze da 0,8, eta eskatzen ari diguten koefizientea bagabiltza lortzen, 125K, eta hau, 10 mikrofaradio. Baina hau negatiba da. Eta erabaki du negatibo jarraitzen egitea, eta orduan hemen jarri behar dugu irabazpen bat negatiboa. Hemen behar dugu amplifikadore inbertsorea. Orduan joango ginen ikustea nola zan hori, dala honen formakoa, gure operazionala berriz, hemen txe, hola xe, hau lurrera, R bat, R bi, eta honen irabazpena zan, R bi, zati R bat, negatiboa. Ez du jarriko hori dena, hor daukazu dena. Bagoitza, hau, amplifikatzen bider 20. Behar dugunez, adibidez, zer jarri dezakegu. Zer jarri dienuk. 20 behar dugunez, R bi, zati R bat, izan berko da 20. Hemen jartzen baldin badut, 10K. Hemen, 200K, irabazpena, 20, minus 20 kasu honetan. Eta resistentziak balio altuekin, honen intensitate bajuak mantentzeko, eta bar. Hemen ere bai. Gure PI kontroladorearen irabazpena eta integrazioa baditugu. Horai behar dugu bien eragina, sistema fisiko honetan, batutzea. Eta orain behar dugu batutzaile inbertsorea, esan dugun bezala diseinuan. Batutzaile inbertsorea dala, ja, buruz ez dakinik ere, begiratu beharko nuke. Batutzaile inbertsorea zan hemen genuen operazionala, hau lurrera, eta gero etortzen ziren V bateko balioa horrelaxe, eta bestea horrelaxe, horrelaxe konektatuta, hauek ziren berdinak, R bat, eta berredikadura beste R bi, horrelaxe zan, batutzaile inbertsorea. Bai, horixe da, batutzaile inbertsorea. Eta honek batutzen zuen, sarreran genituen bi tensioak. Hoixe da behar duguna. Hau, eta hau batutzea. Eta resistentzia guztiak berdinak baziren, honek batutzen zuen irabazpenik gabe. Hau gehiago egiten zuen. Ateratzen zen parametro hori desagertzen zen. Orduan hartu ditzak denak berdinak, hemen 40K adibidez. Beste balio batzukin ere, 50, 100, denak berdinak mantentzen diren bitartean, hementsi izan behar dugu PI honen irteera. Eta sistema honek hobeto funtzionatu behar du. Oinarrizko ideia da, hemen handimena hemen dago, baina muskula eta giarra sartu behar diogu, onuntzak konektatu aurretik. Eta horrelaxe, eta gero proiektuarekin ikusiko duzu, probatxo bat egingo dugu zuzenean konektatuta, gero amplifikatuta, eta ikusiko duzu. Horrelaxe konektatzen badegu, hobeto funtzionatu behar du. Azkarrago jarraitu behar dio,
goitik goraren bat, edo azpitik goraren bat baldin badago, beto jarraitu behar dio, beto frenatu behar du. Baina oraindik ez dugu bukatu, eta proiektuan ere kontuan izan behar duzu. Joaten bazarete, datuak eman nizuen lehenengo eguneko balioetara, eragingailuaren erantzuna grafikoki eman nizuen, 0-tik 5 horrexeko zerbitzan, ja. Zerzan, 0-tik 5 voltiotara, ematen zuen, zenbat ematen zuen? Ez dakitzen bat newton metro, eragingailua. Gero hortik aurrera ja ez dio potentzia ez dio sartzen indarrik motorrari, baina baita ere esaten ziguten, eragingailuaren sarrera hemen, 6 voltiotik gora, ez sartzeko zeren hemen gure sistematxoa apurtzeko arriskuan gaudelako. Eta hori ere kontuan hartu beharko dugu. Hementxe orain badauka gure zirkuitoa lanean gusartutako eskalan, 0-tik 6 hor tartean, puntman, errore seinalea hor egon behar da, gauza da hemen amplifikatu behar dugula pila bat, eta orden, hemen, izan behar ditugun tentsio balioak egon behar dira maximoa eta minimoen artean. 15 edo 13,5 eta minus 13,5 artean. Amplifikatu behar dugulako. Hemengo tentsioa dago ubesat 13,5 inguru eta minus ubesat segun errorea positiboa da, pues hortik gora, negatiboa baldin bada, hortik azpira, eragingailuari aginduak emanez, baina ezin diogu sartu 6 voltio baino gehiago. Zer egin beharko dugu? Zer egin beharko genuke babesteko eragingailu horren sarrera? Ez mugatzaile bat jarri beharko dugu. Mugatzaile bat. Eta hori ikusi dugu, nola mugatu tensio bat, guk nahi dugun balioetara. Laborategian egin zenuten. Behar dugu zener bat. Zener bat behar dugu. Zuzenean ez dugu konektatu behar. Hau denean 13 ezin dugu konektatu zuzenean. Mugatzailea zan horrelaxe. Mugatzailearen blokea zan horrelaxe. VZ. Aukeratzen badegu 5,5 voltiokoa, adibaz. Zer gertatu behar da? Hemen, daukagunean 10 voltio, hemen 5,5. Hau adibidez 10 kilomio inguruko hartuta nahiko izan behar da. Hormen ez dugu diseinatu behar. 20K hartuta nahiko izan behar da. Baina orain ja babestu dugu. Hemendik, amplifikazio honen ondoren, baldin bakago hemen 15 voltio, 13 voltio, beti mugatu behar zaigu 5,5era eta ez zaigu eragingailua apurtu behar. Zenerrak hor mantendu behar digulako. Naiz eta guk sarrera handiago sartu, hor geratu behar zaigu. Baina oraindik ez dugu bukatu, mekagun laletxe. Hau, diseinatzen baduzue, proiektuan ez. Baina fanzan urteko proiektuan bai. Ez duzu gogoratuko, klaro, baina datuaren egunean, datuak eman dituen egunean, esan genizuen, eragingailu horren tebeninen baliokidearen ematen genizuen, eta bazeukan hemen sarrerako resistentzia bat, 10 kilomiokoa. Orduan, mugatu ondoren, zuzenean konektatzen badegu, iaz, erresistentzia hau serien geratu zegunekin, eta egin behar diguna da tensio hau zati bi. Osa, hemen izan behar dugu, mugatu egin behar digu, baina murriztu ere bai. Horiek serien daudelako. Orduan, isolatzeko, honen bere funtzionalitatea zer behar dugu. Hau resistiboa da, resistentzia hori dukalako, hau ere bai resistiboa. Geratzen zaigun azkeneko gauza, hemen isolatzea gure mugatzailea buffer batekin. Honekin, honen eragina ez zaio nia ilegatzen, honek jarraitu du mugatzen tensioa, hemen ipintzen dela, eta honek behar duen intensitatea, honek eman behar du. Eta horrentxe bai. Honek funtzionatuko zuen superondo. Jartzen baldin badegu hemen 4,5 voltio, bera bakarrik, hau, kotxe hau hasiko zan martxan, 150 kilometro orduko ailegatu arte. Zerora jartzen badegu, tak, errora negatiboa, eragingailuak pare negatiboa igual ere onartu beharko zuen, ez dakit hori ondo jarri dudan, errora negatiboa, amplifikatuko genuke, balio negatiboak, frenantiko zion, zerora gelditu arte. Eta hor jarri ditugun balio horiekin, pues, edo azkarrago edo polikiago. Joango ginen. Osa, Jesu Kriston zirkuito potoloa, baina pausoz eginda,
nik uste dut ulertzen dela, eta gero, proiektua egiterakoan eta simulatzerakoan ere horrela xaritu behar zarete, Gauza bakoitza, pentsatu, sartu, eta hori sartuta simulatu dezakezu eta konfirmatu egiten duela zuek nahi duzuena. Osa, ez egin dena, eta buztu funtzionatu, ez du funtzionatu behar. Pausuz, bakoitza egin, bera, bihurtzen du ondo, une dugun bezala. Buelta eman, grafikoki ikusi, bera, azte polik ematen dion buelta. Zenketa hori, bera, 0 dina, tak, jaisten du. Pausuz egin. Gero, probatxo bat egingo dugu. Bale, zer ditzen zaizte? Intuitiboa da, beha. Gauza askotxo. Orden, ez dakit, laburpen bezala. Operazionala, ulertu dugu. Ikusi ditugu bloke guzti horiek. Ikasi beharko dituzue ebazten, nola funtzionatzen duten. Proiektuaren azterketan eskatzen da konfirmatu honen emaitza dela kenketa bat. Osea, ebazpena, nik klasean hemen egin nintzuena. Eta gero proiektuan bloke bezala erabili, hola puzlea handiago bat egiteko. Bale. Sorpresa gehiago oraindik operazionalarekin. Bale. Zen errorrek zer egiten duen. VI. Laborategian egin zenuten hau. VZ, berdin, 5,5 voltio. Demagun, hemen amarka. Demagun sartzen degula, igual, ezabatu ez daket, ez? Bai, zatu erdut, Bueno, itxin. VO. Zirkuito honi, mugatzaile honi, denboran. Sartzen baldin badigu seinale bat gora eta bera. Nik periodiko bat sartu behar dut, baina izan daiteke sensorarena orain gora, orain bera. Demagun sartzen diogula, venga, 13. 13tik, ze tarte horretan egon behar da. Tentsio hau, tarte horretan egon behar da. Beste forma batekin, errore seinalearen arabera, baina hemen egon behar da. 13,5 eta minus 13,5. VI. Koloreak. VI baldin bada, voltio bat, 2 voltio, 3 voltio, hau muturrez gora begira dago, zenerra da, baina diodo normal bat da. Da zener hemendik tentsio gau baino altuago baldin badu. Osa, 5,5 voltio arte, ontza, 5,5 voltio arte, hoi egon berda moztuta. Osa, eta ere bai, horrela demagun hau ere negatiboa izan daiteke. Hau negatiboa denean, minus 1, minus 2, hoi on egon behar da. Eta hau hasi behar da gidatzen, tensio hau jisten denean, minus 0 zazpitik azpira, hemendik. Minus 0,zazpi. Hoi ikusi beharko duzu. Egia. Hemen. Tensioa denean, hemendik azpira, tarte honetan, hau, gidatzen egon behar da, on. Intensitatea horrelatori behar zaio, hemen, on. Hemen ere on. Hemen on egongo zan. Hemendik on, bai. Orduan zenbat da irterako. Irterako tensioa zenbat izan behar da. On dagoenean diodori VO minus 0 zazpi. Ui, hemen ez, joder. Txun. Hemen. Osa, on dagoenean minus 0,zazpi. Gero, hortik gora, hemendik gora, hemen egon behar da, moztuta, off. Hemen off. Hemendik ontza, off. Minus 0,zazpitik, 5,5era moztuta egon behar da. Ez dago. Eta ez dagoenez, hemen, zirkuito honetan, VO da, VI. Osa, tarte honetan, VO da, VI. VO da, VI. VO urdina jarraitzen di, VI-ri.
Baina VI hortik pasatzen denean, eski hor nahi dugu bestea, ez dugu nahi zeira iragatzea, apurtu daitelako. Hau, zei denean, hau, zener sartu, berda, hemen, zener. Zener sartzen da, hau, iturritxo bat bezala funtzionatzen du, eta irteera hori hor txefinkatzen dugu. Orden, zuero daukazen seinalea, errore seinale hori daukazen ben gora eta bera, baina honen irteeran hortxe mantendu hartu. Ez da pasatu behar, ez 0,5-tik, ez minus 0,7-tik. Osa, bi aldetan mugatu dugu. Proiektuan mugatu behar izan behar duzue balio batera eta beste balio batera. Zenerra jarri berko dituzue, hor laxe, bi zener behar dituzue. Zer gertatzen da orain honi, erresistentzia bat jartzen badigu. Hor esan dizuena arazotxoa. Zuzenean konektatzen badegu eragin gailura, 10 kilomio. Hemen, hau, moztuta dagoenean, oza, suposatuko moztuta dagoela, hemengo tensioa delako 4 voltio, moztuta dago, eta zer daukagu hemen. Gure sistemaren, gure bloketxoaren funtzionalitatea, baina hau jarri dugunez serien, hemen ze tensio izan behar dugu. Erdia. VI zati. Eta ez dugu nahi hori, gu nahi dugu hemen izatea tensio berdina tarte horretan. Horregatik horrela konektatzen baditugu galdu behar dugu. Orduen, hemen izango genuen arazoa, izango zen, VO izan behar da, VI zati bi, orduen, VO izango zen txikiago, egite, horrexe, eta bikoitza denean hemen, orduen moztuko zen, eta horrexeko seinale bat izango genuke. Osa, VO zaio jarritzen dugu egiri. Horrexeko zerbait izango zen. Buferra jarrita hemen. Listo, hori zaizten da. Hemen daukagun tensioa, hemen txena daukagu. Hau, gero, simuladorean probatxo hauek oso ongi ikusi ditzakezue. Oso ondo ikusten dira gauzatxo hauek eta ulertzen jaten dira. Demagun orain, datuak. Datuak eman izkizuen egunean, atzo, molen egunean. Edo, ariketa honen helburua, demagun eskatzen ditzu edala, abiadura denean, velozida, denean, 120 kilometro orduko, nahi dugu argitxo bat piztea. Hortik pasatzen garenean, hortik gora denean abiadura, nahi dugu argitxo bat piztea. Oraintxe ikusi dugunarekin, hau oraindik ez dakigu egiten. Dakigunarekin egin dezakegu, ia pentsatu dezakegu, dakigunarekin. Zer egin dezakegu? Sensoraren irakurketa, egokitzapen egin ondoren, hemen txaukagu UBS. Eta hemen txaukagu 0,6 voltio arte, 200 kilometro orduko arte. Orduan, kalkulatzen badegu eskala horretan, honen eskala horretan, 120 kilometro orduko ze tensio den, hau ateratzen da, zenbat ateratzen zen, naztu behar naiz, zenbat ateratzen za, 120, baina, bider hori, bider eskala, nintxenokan baina ez dut aurkitzen. 120 kilometro, bider 0,03, 3,6 voltio, UBS, hemen, tensioa 3,6 voltio baino altuago denean, abiadura altuago da. 3,6 voltio baino txikiago baldin bada, bajoago da. Orain ditugun bloketxoekin egin dezakeguna da, konparatzeko ez dago hemen tresnarik. Kentzailea gabiltza erabiltzen bi gauza hauek konparatzeko, errore seinale bat hartzeko. Orain, adibidez, orduen orain, hartzen baldin badegu seinalea, UBS. Eta egiten badegu hemen 3,6 voltio jarri, tensio zatitzaile batekin. Eta egiten badegu, hauken hau. Hemen txaukagu adimen bat, hau positiboa baldin bada, argia piztu beharko genuke. Eta negatiboa baldin bada, itzali beharko genuke. Baina guztu horrela erabili behar. Erabili behar ditugu konparatzaileak. Beste bloke berriak gure amplifikadore operazional magiko honekin. Orduen, hau burutzeko, urrengo atala ikusi behar dugu. Vale, ez dugu horrela egin behar, konparadore bat erabili behar dugu, zuzenean. Atala izango zen,
bost koma bost. Bost koma bost, operazionala konparadore bezala. Konparadore bezala. Venga, garbitu behar du bai. Begira, nola konfiguratu behar dudan nire operazionala. Hau, lurrera. Hau, sarrerako seinale batera. VI. Hau, elikatuta bere balioetara. VCC minus VCC. Eta ben irtera, VO. Berrelikadurarik gabe. Hemen ikusten duzea irterako mutur hori onutzaile gatzen dela, ez? Hemen berrelikadurarik ez dugu jarri. Berrelikadura negatiborik ez daukagu. Eta honek jarritzen du egiten berea, amplifikatzen pila bat sarrerako tensio diferentzial hau. Eta ikusi zenuten, irabazpen hau handia zen, baina ez zen oso, finitoa zen. Eta ikusi genuen adibidez laborategian daukaguna, mikrovoltio batzutan ailegatzen zela asetzea. Gauza, begira, hemen 0 voltio, hemen VI. Hemen baldin gabiltza lanean ez mikrovoltiokin, baizik eta voltiokin, 10 voltiokin eta bar. Hemen sartzen baldin badegu voltio bat, edo orain ez daukagu zirkuitu labur virtuala, berrelikadura negatiborik ez daukagu, ez? Bia, tensio hauek ezberdinak izan daitezke. Eta horrela, ezberdinak dira. Hemen 0 voltio, hemen voltio bat. Honek jarraitzen du egiten berea. Amplifikatzen pila bat, tensio diferentzial hori. Pila bat, bider, kasu honetan, voltio bat. 200.000 voltio. Osea, voltio bat sartzen badegu hemen, 200.000 izan behar dituzke. Baina hori ez dugu izan behar, zen mugatuta gaude. Voltio bat sartzen dugunean hemen goitera izan behar da, eta berdina 0,5 voltio sartzen dugunean, 0,1, mikrovoltio txiki batzutan ikusi behar dugu hor irabazpenaren, baina horrez gara ditu behar lanean. Txoen, ez alrebez, bai. Voltio bat denean, hau negatiba da. 0, ken bat. Orduen izango zen, amplifikatuko zuen negatiboa. Bale, orduen emango zen, minus VSAT. Hori itxeta bai. 0,5 sartzen dugunean, bai, 0,1. Hau da, tensio hau, positiboa den bitartean, irtera horrelaxe. Aldiz, sartzen bat imadegu minus voltio bat. Hau txikiago da, hau positibo handiagoa da, eta izango genuke 200.000 positibo. Asetu behar zaigu, eta hemen behar digu VSAT. Hau da, bagabiltza, hemen esaten ari garena da, bagabiltza lanean voltio batzukin, oza, VI. Denean, mikrovoltio horiek ez baditugu kontuan hartzen. Baldin bada positiboa, zirkuito honek eman behar digu irteeran, VO, VSAT, bai, VO, berdin, minus VSAT. Berriz, sarrera bat dimada. 0 baino txikiagoa, irteeran izan behar dugu VSAT. Grafikoki, egoera bizitzango zen. Sartzen bat dimadiegu gure zirkuito honi denboran berrez, venga, seinale triangeluar bat. 4 minus 4 daukazue. Venga, 4 minus 4. Hola, esiko zerbait. 4 minus 4. VI, hau VI. Zeri da hau egiten. VI positiboa denean,
irtera minus ubesat, minus 13,5. Hemen, horlaxe izango nuke. Onutzaino. Adibidez hemen. Eta negatiboa denean, horlaxe. Horlaxeko zerbait, eskalak ondo jarrita. Minus 13,5. Hemen 13,5 edo ubesat, elikaduraren arabera. Nola bagabiltza detektatze sarrerako seinalea positiboa edo negatiboa den. Nik hemen ikusten badut, jakin gabe honek egiten duen, nik hemen ikusten badut minus 13,5, nik badakit sartzen ari garen tensioa positiboa dela. Ikusten badut 13,5, badakit tensio hori negatiboa dela. Hau da, funtzio transferentzia, nire gustatzen zaizkidan funtzio transferentzia horiek. Ez badugu kontuan hartzen irabazpen finito hori, VI positiboa denean, esan dugu irteera dela minus ubesat. VO da hau. Eta VI negatiboa denean, horlaxe. Kontuan ez badugu hartzen irabazpen hau. Vale. Hor malda handi bat izango genuke, mikrovoltio batzutan, baina horri ez badugu begiratzen eta voltiotan aritzen bagea lanean edo milivoltiotan, erantzun hau. Zer gertatzen da, hau horlaxe konfiguratzen badut. Mutur positiboa hemen, eta negatiboa hemen. Ez hemen berrelikadura negatiborik ez daukat. Eta orain gertatu behar da, kontrako portaera. Hau positiboa aldima da, eta tensioa positiboa sartzen badegu, egora honetan, VO izan behar da, VSat. Osa, egiten du gauza berdina, eta negatiboa denean, hau handiagoa da, eta VO izan behar da, bai, hori da. Hau negatiboa baldin bada, hau handiago ordu negatibo. Ordu egoera horretan horrelaxe konfiguratzen baduzue operazionala, egoera honetan eta sarrera honekin emango zen antzeko zerbait, baina kontrako logikarekin horrelaxe. VI positiboa denean positibo, eta hori da. Bi kasutan bagabiltza. Sarrerako seinale bat, zeroarekin konparatzen. Positiboa baldin bada, tak. Nolabait detektatzen dugu. Negatiboa baldin bada, tak. Ere bai. Ez da xola. Konfigurazioen erantzuna, bigarren kasu honetan izango zen. VI positiboa denean, asetzen da positibo, eta negatiboa denean horrelaxe. Osa, bi erantzunak, bi funtzio transferentziak horrelaxe izango genituzke. Bale. Beste egoeratxo bat, erraxare bai. Egoera berdina, duzue, a ber. Ez, bigarren horretan. Hemen tensio bat, finkoa, eta orain sarrera hemen. VI, elikadura, operazional erreala dela erakusteko. Zer gertatu da? Sartu ezagun hemen horrein, adibidez. Hor bezala, denboran, VI bat, minus lau. Laura, oza, VI berdina, sartu ezagun. Baina orain adibidez, ipini ezagun hemen, iru voltio. Eta hola, minus lau. Zer gertatu da? Hau badabil amplifikatzen pila bat, tensio diferentzia. Hemen iru voltio. Hau, iru voltio baino altuago denean bakarrik, jarri berda hau, maksimora. Iru voltiotik azpira, muturra handiago izan berda, beraz, amplifikatu behar du negatibo. Horren handia denez, minus ubesat, edo minus infinito, logikoki. Orduen, hau, iru baldin bada, hemen baldin badaukagu. Eta konfigurazio honetan, hau, iru voltio baino altuago denean, hemen, izan behar dugu, horrelaxe. Bestela, VI hori baino bakua den bitartean, horrelaxe.
erantzun izan behar dugu. Eta laborategian ere ikusi behar dugu. VO. Honen funtzio transferentzia zein izango zen? Uipo. Hemen. VI, VO, orain VRF hemen baldin badago, hemen txegabiltza konparatzen. VI altuago denean, konfigurazionetan, ematen digu positiboa, hemen, eta bajua denean, minusu besat. Orain txe, funtzio transferentzia bixe. Biurketa hor gertatzen da. Eta orduen, funtzionalitate bezala hemen bagabiltza konparatzen. Tensio bat, erreferentzia batekin. Eta orain, gai honen izenburua zen elektronika analogikoa. Jarraitzen du honek elektronika analogikoa izaten, baina orain eskatu behar dizuet, hau analogikoa da, hemen VI jarraia da. Baina, hemen daukagun informazioa, edo masimo bat, edo minimo bat. Eta gainera, esan nahi batekin. Hemen V sat nahi baldin badugu, esan nahi du VI maila hori baino altuago dela. Minus V sat baldin badaukago, esan nahi du bajuago dela. Esan dezakegu, naiz eta gaia analogikoa izan, orain txe, konparadorea horrela erabilita, hemen txe daukagun informazioa digitala da. Ba hemen, barutza digitala. Da, bi egoera, besat, esan dezakegu lau dela bat logikoa, eta minus besat adibidez, 0 logikoa. Analogikoki 13,5, minus 13,5, behar duguna, baina digitalki, edo bat, edo 0, esan dezakegu. Bat logikoa, bale, badakigu besat positiboa, 0, minus besat. Horren hor mugatxo bat izan behar dugu. Adibidez, gure kotxearen adibide horretan. Sensorearen seinalea, konparatzen baldin badegu, 120 km/h 3,6 voltio horiekin, orain, hau erabiltzen badegu, izan dezakegu hemen informazio digitala, 3,6rekin konparatzen badegu VS jartzen badegu hemen, edo konektatzen badegu nutza. Eta hemen jartzen baldin badegu 3,6, hemen txaukagun informazio digitala, VSat edo minus VSat badaukatzen naia. Positiboa baldin bada, 120 km/h baino azkarragoaz, bestela ez. Orain bai. Bole. Osea, bueno, konparadore joi esker lortu dugu operazionalak funtzionatzea bi egoera hoietan, VSat edo minus VSat, eta gainera esan nahi logiko batekin. Orduen, orain ikusi behar dugu informazio digital hori, VSat edo minus VSat, nolabait prozesatzeko. Adibidez, proiektuan badituzue oztopo bi sensore. Eta bietako batek aurkitzen badu oztopo bat gelditu beharko da. Osea, edo bata, edo bestea. Biak ez badute ematen, orduan jarraitu. Baina batek bakarrik edo biak ematen badute, gelditu beharko duzue. Horixe izango zen, hor eragiketa bat, ez dakit digitaletan ikusi duzen edo, hor eragiketa bat izango zen. Eta gainera, sensore batek dauka logika alderantzizkoa. Osea, oztopoa aurkitzen duenean ematen du 0, oztopoa ez badauka ematen du bat, orduan hori ere behar izan behar duzue alderantztea, not eragiketa egitea. Eta orduan, ikusi behar dugu ere bai, gure operazionala erabilita, nola egin ditzakegun eragiketa digitalak. Oinarrizko eragiketa digitalak, and, or, edo not. Zer dukagu? Bai, aski. Eragiketa logikoak. Behin informazioa horrelaxe daukagunean, bi egoera horietan. Asetuta, berrelikadura, negatiboa gabe. Bost, sei, eragiketa logikoak. Gure operazionala erabilita. Beraz, jarraitu behar dugu gure bloke multzo handi hori
areagotzen oraindik funtzionalitate gehiagorekin. Ikusi dezagun, notera egita bat. Baldin badaukagu konparazio baten emaitza notera egita bat horrelaxe da. Digitalki horrelaxe da. Eta demagun badaukagula hemen operazional baten irtera hemen, edo VSAT, edo minus VSAT, ja logikoa, konparazio baten ondorioz, baina, dios, behar dugu alderantziz. Adibidez, oztopo hori detektatzen duena, oztopoa dagoenean 0, eta oztopoa ez dagoenean bat. Joder, intuitiboa da, oztopoa baldin badago bat jarri. Adibidez. Nola eman buelta honi, operazionalarekin. Bale. Pues not eraiketa mundu digital honetan, horrela egin behar dugu. Konparatzen badegu, edo hau, zeroarekin horrelaxe, eman diogu buelta. Hemen A sarrera, edo V-a. Egin dezagun honen egia taula. A baldin bada 0, edo bat, edo tensio bezala, 0a da minus V-sat. Eta bat, V-sat, hemen VO, zenbat izan behar da. Edo ikusten badegu digitalki, V-a baldin bada hemen minus V-sat, hau baino altuagoa. Osea, hau baino altuagoa da. Honek erakutsi behar du, eman behar du V-sat. Osea, konparatzen ari da berriz zeroarekin. Eta hodinean V-sat, hau baino altuagoa, amplifikatu behar du, horrelaxe. Osea, konparazioaren funtzionalitatea, baina horrelaxe konektatuta, alderantzizko logika lortzen dugu. Hau da, bat logikoa, eta hau da, zero logikoa. Not eragiketa, konparazio bateri buelta eman behar badiozue. Suposatu dezagun, bi konparazioen irteera edo bi sensore logikoen irteera behar baduzue handeraiketa egitea. Horentxe, hau ikusiko du, eta atxeden txiki bat. Handeraiketa. A, B, eta C. Honek egiten duena da, biek egon beharko dira aktibatuta, irtera aktibatzeko. Bakarrik kasu honetan aktibatzen da. Zeroren bat baldin badago sarreran, horrelaxe. Eta baldintza logikoak dira, biak bete beharko dira, zerbait egiteko. Proiektuan ezagit behar den, edo ez? Baina, behar baduzue, bloke berri hau erabili behar duzue. Elikatu behar dugu beti bezala, USB-C adibidez 15 voltiokin edo daukagunarekin, hemen erresistentzia bat, eta hemen, sarrerak, diodo hori, horrexe. Diodo pare honekin. Eta gero hau, beste operazional batera konparatuta, plus minus. Hemen, sarrera bat, logikoa A, tensio bezala VA, VSAT minus VSAT, beste sarrera bat, logikoa A, 0 bat, tensio bezala VSAT minus VSAT, eta bene irtera logiko bat, edota irtera horrelaxeko bat. Aztertuko dugu zer ari den gertatzen hemen. Venga. A eta B arabera, sartu behar ditugu, kombinazio guztiak logikoki, baina tensio bezala VA eta VB izan behar dira 0,0 dira minus VSAT, VS jarriko dut, minus VS, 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 minus VS, VSAT edo VSAT sartzen baldin badira. Aztertu behar dugu diodoak egiten dutena, eta ikusi behar dugu V+, daukagun tensioa, eta gero horren arabera, hemen irteran izan behar duguna, edo logikoki ze balioten hori. Taula handiegia hemen gertatzen direne, nahiko gauza simpleak.
hasi gaitezen. Hemen 15 voltio, eta hasi gaitezen pentsatzen, hemen bi 0 sartzen digutugula, edota minus UBS, minus 13,5 voltio. Honen impedentzia altu horrek ez du eragiten ez ere maila honetan. Hemen baldin badaukagu minus 13 eta minus 13, joder, bidiodoiek gidatzen egon behar dira. Intensitatea izan behar dugu, 15-etik minus 13 da. Usten duzu ez? Bidiodoak on eta on. Argi da. Bidiodoi gidatzen baldin badaude, hau minus UB esatenean, hau zenbatera egon behar da. Pues begira, bi hauek on baldin badaude egon behar dira minus UBS gehi 0,7. Hau da, minus 13,5 gehi 0,7, minus 12,8. Minus tensio negatibo bat, altu bat. Minus UBS gehi 0,7. Tensio negatibo potolo bat. Orduan zer izan behar dugu hemen. Hau berriz konparatzen. Tensio hori 0arekin. Hau baino altu, hau baino asko ze bajuagoa. Orduan hemen izan behar dugu minus UBS. Dala 0 logiko bat. Pentsatu dezagun orain, bietako sarrera bat, suposatu dezagun, hau, dagoela bajura, eta hau altura, UBSat. Begira, maila honetan. 15-etik minus 13ra intensitate bat izan behar dugu. Diodo hau gidatzen egon behar da. Ez dauka beste aukerarik. Probatu dezakezu. Hau gidatzen egon behar da fijo. Eta gainera bere baldintzak bete behar dira, eta honenak ere bai. Hau on, seguro, fijo. Hau on. Hau gidatzen baldin badago, nola egon behar da hau? Hau gidatzen baldin badago, hemen berriz daukagu tensio baju hori, gehi 0,7, tensio negatibo altu bat. Hemen honein, tensio positibo altu bat, 13, orduan hau moztuta egon behar da. 13, hemen minus 13, moztuta. Off. Eta tensio jarretzen du izaten, beste kasuan bezala. Diodo batekin nahikoa da tensio hori izateko. Berriz hemen V irteran izan behar du konparazio horren irtena berdina, eta horrelaxe. Hemen berdina. Gertatu behar da. Galtenaren bat, bale. Gazten duan ikustea, beste kasu hau. VS. Bietan sartzen baldin badegu, 13,5. Hemen, asetasun tensio horiz bagendu ibiliko, eta operazionalak emango balu VCC irteeran maila altu bezala, VCC, horret ez diren egongo gidatzen. Baina, honutza elegatzen baldin bada, VSat 13,5. Adibidez. Joder, hemen 15, hemen voltio terdi daukagu diferentzia hauek, gidatzen egon behar dira, naiz eta biek altu izan. Gidatzen egon behar dira. Operazional perfectoak izango balira hemen, 15 izan da, off. Ui, barkatu. Off izango genituzke, baina 13,5 hori voltio terdi nahiko izan behar da hauek gidatzen egoteko. Baina, naiz eta biak gidatzen egon, tensio hori horren altua da, hemengo tensioa zen bada, orain. VS gehi 0,7, baina positibo altua. VS gehi 0,7. Eta honek egiten duena da, tensio altu hori konparatu zeroarekin, positibo. Irteeran, VS dala bat logikoa. Handera egiketa. Bakarrik kasu honetan, ematen du irteeran, VS edo bat logikoa. Distiniko guztitan, 0,00 edo minus VS. Handera egiketa badaukagu, honekin. Proiektuan behar baduzue, bi konparadore, bi sensore digitalen irteeran horrelaziko eragita bat egitea, bloke berria, gure bloke multzo handi horretan operatzen alarena. Atzen txiki bat, 10 minuto, eta gero horrela egita egingo du.